54. ariketa honetan eskatzen digute kalkulatzea logaritmo batzuen oinarria. Horretarako definizio aplikatuko dugu eta gero geratzen diren ekuazioak jongo gara ebazten. Vale? Lehenago kasuan logaritmo x oinarrian bat laurden bi bada, horrek esan nahi dau, bai? X berdin bat laurden dela. Beraz, x-a izango da plus minus erro bat laurden. Hau da, plus minus bat biren. Bai? Oinarria ezin da izan negatibo. Oinarri izan behar da zenbaki positibo bat desberdin bat dana. Orduan, hauetatik minusak ez du balio. Vale? Orduan, soluzio bakarra x berdin bat biren da. Oinarria positibo da bat, vale? Bueno, beren kasu. Orain B. Logaritmo x oinarrian birena bat biren. Horrek esan nahi da. X ber bat biren dala bi. Erro x berdin bi. Ekuazio hau berbi eginez x berdin lau ematen da. Oinarria alde izan lau? Bai. Beraz, listo, amaitu dugu. Urrengo. Logaritmo x oinarrian 0,0 laurena berdin minus bi. Horrek esan nahi dau, x ber minus bi dala 0,0 lau. Hemen, egingo du kontutan, bata x ber minus bi dala basati x ber bi, eta 0,0 lau dala lau zati egun. Horren, hau dia bada, x kuadro izango da egun zati lau, bolta emonez. Eta x izango da plus minus horren erroa, oda, plus minus amar biren, oda, plus minus bost. Segertatzen da, minusa, oinarria positibo izan behar duenez, minusak ez du balio. Orduan, soluzio bakarra x berdin bost. Vale? Hemen egin duguna, hauze, zenbaki amartarrekin sarri egin behar da, eta amaitzeko D logaritmo x oinarrian lau dala minus bat biren. Horrek esan nahi dau, x ber minus bat biren dala lau. X ber minus bat biren da basati erro x berdin lau. Horrek esan nahi dau, erro x izan behar dela basati lau. Oda, x berdin bat amaseiren. Positiboa da, bai. Desberdin bat da, bai. Beraz, balio da.